Eta urringo taldekideak Alaitz eta Maiderren amets bat kantuarekin datoz asko entxiatu dute eta gainera uste dut eskolan musika irakasleak ere asko lagundu diela euren gaurko ikuskizuna prestatzen. Gehiago itxaron barik tabla gainean hartuko ditugu. Txalo zaparrada bat eurendako. Apa kuadria. Hartu lekuak. Txalo, beroa, oso ondo, neskak, oso ondo, aurrera, bazen aurrera, hemen. Bueno, zer moduz honda, ondo? Bai? Bai. Ondo gustora geratu zarete? Bai. Bai? Dantza guztia ondo atera dela ikusi dut? Bai. Bai, eta letra be bai ondo jakinda etorri. Etorri zarete ondo jakinda, ezta? Bai. Bai. Oso ondo, non entzaiatu duzu ezuek? Ikastolan. Ikastolan non? Klasean edo non? Musikako klasean. Abeitu, eta patioan ere bai? Bai. Oso ondo. Bueno, eta badakit ona etorri direla ikustera jende pila bat, ezta? Bai. Zein etorri da ikustera? Nire ama, nire aita, nire amona, nire beste amona, eta nire aitona. Eta zuek ere bai, familia guztiak herri duzue? Bai. Eta ikastolatik etorri da baten bat? Edo ez duzu egon bidatu ikastolatik inor? Ez. Oso ondo, neska. Bueno, pues oso ondo atera denez, jo gara urrengo taldea ikustera, bai? Bai, hoxe, primeran eri, batxalo bero bat hauen dako ere. Oso ondo, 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 oso